Galdera, zuek akordaiken zai zeinan zineman ikusi zen lehenengo pelikulia. Pasen lagunok. Amets betean. Dragoiaren bola bila batera. English party. Chocolate. Eso es Lord. Ay, no olvidan vestir. Vamos a buscar as bolas do dragón e o gran misterio e unha confusión. Ai, as bolas. ¿Dónde estarán? Onde están as bolas? Tus problemas déjalos para disfrutar. Ven a Fraggle Rock. Bueno, espaldiko? Laugarren hilabetez jarraixan. Nik ez Osea, hau horren bestirako zagoenik, Ondo gatoz, goguakin nik falta botaten. Ondo, bai ez, Egisa eta gure fansak. Pluralian? Fansak. Pluralian ezan duzu? Bueno, bat. Justo bi behintzat, bai. Orduan plural esatiak, bale. Ez que nik anen kuadria ondisa da. Jarretu iten dugu. Egisa. Bueno, hori egisa da, normalen baino goitxo tardau du laugarren hau iken, baina, bueno, hemen gatoz, gauza pila batekin, gidoia hemen dakot, baina ez noia irakustera, ja, azken ninguan ikasi nebelako, papelak ez diala tarabiar. Ez diatara bihar. Eta, bueno, ez dalako asieren esplikau behar egidoi dana. Ez? Jungo ga ikusten. Oida, netako garrantzitsuna da, zinemarietuetan egon garela, badaola zer kontau, badaola zer ikusi, eta... Behitu, barkatuko ez da zu, baina ez nau larriko ados horrekin. Ikusiko zuen mendik aurrera, Santiago Segurak bere kakadana, zaborte ikintxikatera eta kartelean jartzen da. Baina egisa da urtarria barkatu, udaberri partia bastante pobre eta tristi izaten dela. Urtero kartele gira begiratu. Esango neban baietz, baina badare estreno batzuk oindatu zenak bastante... Hori bai, oindabil pile bat animaiken, baina aste santutik onako tiradia triste xamarra izaten da. Bai, hori egisa da. Edo ikusten ditugu ja pelikulak, adibidez dik, aurreko honetatik, ona usto zinemara, behin joan izela, faizaien irla ikustela, eta zela komentau gero, horre ezin jogu ni bez nahiz junazko zinera azken aldizan. Ez da izaten urteko osasoiola eman korrena besta. Ez nio kerro bat pepa datoz, egero hemendik ja udalekuak azten dira, eta udalekuen ostian ja, umiak bueltatzea zinemaretora, zaratia bueltatzen da, eta eurei zuzendutako... Neua pixka flipatzen, udalekuak, segaitxik lotu da udalekuekin. Udalekuen ostian ja gurazuek eta geixen bat banandutakoek mesedez, ez aiz banandu. Banandutakoek ez dakiz ez errein zemiakin, eta orduan da, hala, guazen, domeka pasatzera, nora, eta bulebarrea. Itxitxa dudana. Bai. Zetako bat ezaie. Eta zu? Zinemara lasai egotera, eta ez aguantatzera, aia! Gainera, aita dibortzeuak, ama dibortzeuak, baino kerra badia. Zeba. Ez dakizelako zerrein. Eta, bueno, ez ikusi dozu, orduan, Imanol. Ni bakar ikusi dut. Claro, baina ez que, bueno. Bai, zenekanekin bidau berba, pelikula baten inguren ez da ikusi. Bueno, baina zela modernigia dan, eta zela fama hon aukidoen pelikula horre. Bueno, a ver, Imanol, barkatu. Gaurkoan bixo gare podcastean, ze moduz? Ondo? Bai. Eskerra betuki biu la rellena apur bat hemen. Hori da, kolaboratzailea. Basa hortan dau patxarra. Ikusiko hori da. Zinian ikusi dan pelikula bakarra gaur hemen aipatuko dunetatik. Vale, Thunderbolts. Bueno, Thunderbolts, eske pelikula honek... Thunderbolts? Izenburu asko izan ditu. Irten zanian, zuk ezazun bezala, izar txorrekin irten zan. Thunderbolts ez, eta gero bukaeran, bueno, barki gilditzen da, New Avengers edo izango dala, baina hainbat izenburu izan ditu... estrenau zanetik onaino, txe. 2008an, aurten estrenau dan pelikula bada, eta Jake Schneider. Basuk ez bagakitzuri. Ose hori zamen eman. Ez dakit jondidatzi duten igual ez da, Egisa nahiko zuzendari ez ezauna dala, 2008an sartu zen industrian, 4 pelikula inditu, geixenak ez daukeola kriston ospieuki, egisa gero Netflixeako hainbat kapitulo, Hau da, ataltxo zuzendu ditula. Ni bilinaz behitzen, eta 2 film ezaunenak, komatxo artian dia. Paper Towns eta Roberts and Frank, bakatu. Kasu hontan, karo,
Marvelek bere uniberso dana ja, edo hil ditu, edo kontratu amaitu jake, eta ja ez da gura buelta hau. Bat ez be hortik dako, nik uste dut, azken ninguak be ez die izan bape barrakastatxuak, horregon da. Azken da genero bat adibidez, benetan... Ez que, bueno, gero ingo luzeta zabal zure genero guztoko eta ez guztokoak, baina hemen emuten dau, edo saiela zuzendari indi bat, psikotropiko bat hartu duzuna, edo bestela drama bat injozula, porque beste danak ez die zure generoak. Ez, baina justo olako generoa ez da. Osea, olako generoa ez da. Bueno, kasu hontan da, superheroi pelikula. Marveletan enak eja gustatzen. Ni naiz Marvel pelikula saldi, eta Marvel komiki saldi. Eta badakit. Thunderbolts beti sandia komikian be, eta planteamendu hortik doia, ez? Pili bat superheroi batetik ez irabazle, pili bat luzerrak dianak, eta gainera oso superheroi bestianak abia puntu moduan. Oinen jauina da, Disneyk beste norabidea hartatu, ez bueno, guazen spin-off eta alako gauzak alde batera alagatzea, ze da, zuzenaren baten, esketa bitzen ja surimi, da Marvel surimi barrak. Eta ez da balixo horrek. Txakak ez da balixo zinean. Editzozu gauza hon bat... Bueno, ja, kritikak ez da oso txarrak euki, espero zena baino... Esan dut, Marvelen Endgame moztian inzan dana, oinartian, hori izan txaka. Zan karramarrua. Eta hor problema bat eukido baita Marvelek bastante handixa, eta da, eukan beste olako saga bate ingura supergaizkilea handi batekin, Kang dako izena, eta kuestinua da, hori aurkeztuen pelikula baten, eta hori jeneben aktoria, John Mayer zedolako zozer, genero violentziagatik, atxilotu izan zan, eta karo, orduan ezin agertu, norabide hori dana, berbideratu inbiar esan daue, eta hortan, oin dabitz, hortan. Bai, orduan injabina da, bigarren mailako eta nahiko galtzaile eta botere ez supersoniko batzuk dituzten historia kontatzen da. Bertako dudabarek protagonista nagusia Florence Pugh, ikusi dugu bestiak beste, Dune, Midsommar, Lady Macbeth, Oppenheimer, esan biharrogat berai esker etorri zala Andrew Garfield aurrekurtian zinemaldira. Bai, peitu pelikula hori. Drama total. Vivir el momento edo. Vivir el momento. Ramon. Hori bai da zure genero. Beitu, inatira junitzen ikustera txomin. Inateko zinera pelikula hori domeka baten. Super triste negarrez hor segaitxina gomen. Oñati nido pelikula ikusten. Ba, bixak. Igual sasoi horta, bueno, bizitzan hori korri. Basta ya, zutak izsegertatak azu gorrekin. Bueno, esto bizegin bihar puñades por la espaldari buruz, ¿vale? Mesedez. Kontua da. Andrew Garfield eta berak pelikula bat protagonizatzen dabe, gaina eurak dia isa protagonista eta pertsonai bakarrak. Zinemaldixak Florence ezautzen zaben ze Lady Macbeth Donostian estrenaldu zan, Florence etorri zan, ordiokan etzan Kriston Izarra, eta nahiko, bueno, isilpian edo pasau zan, baina bere oso gustora gontzan, gonbitien jakon, Florencek momentu ontan bere agenda nahiko betia dauka, orduan ez daukan aukeraik etortzeko, eta Andrew berak dituzten, ez da mesedez, Juan zaite Donostiara, eta Juan, baina ez Juan estrenaldira bakarrik, luzatu apur bat, eta egon zan surfaikeri bilizan, tabakalean hainbat egitaldian behartu zuen parte. Kesala. Esan behar da, Andrew badakizela Marveleko zertan izatea, porque bigarren Spider-Man izan zan. Bai. Bueno, Thunderbolts. Ikusiko edo ez du ikusiko? Egisa da, zuetako bada pelikula bat, zu jaiua zaga kontu honeitan, eta bakitzu aditua dela, bai. Bai, komikitan zuaz aditua. Eskerrik asko. Gu ez, edo nik utxinez ez. Ni bez. Eta orduan, nik ustetzak gauzak oso ondo marraztuta dauzenak, hau da, Superman da perfektua beti. Udan dauela, Supermanen pelikula barri bat. Superman, zartzea zure txian kakaiten dau, eta zartzea minutu bairandu hau, eta larro zaina da, perfektua da, beti. Eta orduan, hortaran hau oituta. Heroiak perfektua dira, superheroiak dira, gaiztuak hasieratik. Ikusten dituzu zortzigaren planuan galduta eta bakitzu bera dala gaiztua. Zeatik, badauela koza beltzez jantzita eta munduak inazarre, eta ez dakizen bat. Eta hemen hori, apur bat ja, desitxurauta dago. Pelikulia superheroi kontuetan aditua dan pertsona bat nako asko gozatuko dau, segidoia osondoin ja dau, ez gainokain adituak faltan botako
ez daulako hainondo marraztuta guk gure klitxe horrein barruan daun historia bat izeteko. Banik izan bezala, ez dut ikusi azken alixan, azkenengo pelikulekoten ikusioten zinean izan da faizanen ikla. Etxean ikusi dut batzuk zarrak, Baina, ingetena da, zarrak. Zarrak. Bota zarrak, bat. Esan dutzut, bueno, zarrak 2008koa. Zarrak. Baina azken alixan, behitu ikusi neban, 2008koa, Historias para no contar, bastante ondo paso no vale ikusten. Faizanen irla daukat, Corpus Christi, Richard Jewell, bakizu zein dan hori... Bai, clean eta gero hori maiatzen. Eta Black Mirrorren temporada berko kapitulo bat. Clean Black Mirror? Eta komente bena Black Mirror, baina nahi dut gomendatzen, eta ez dut ikusinik zirat, daukat ikusteko gogoa, Oliver Laxe da, edo Laxe. Laxe. Ai, benetan, Estaba kapitulo bat ez duten asmatzen, tio. Bueno, a ber, honek zaila dako. Honek egisa da, isa bat horregonde ez dakitzula gallego izan da gainera. Nekanek aurra pausa hori momentu ondan ja izena eta bizena desberdite ditugu. Bada zerbait. Oliver Laxe. Oliver? Laxe. Okear de pilloa gustau jaten ikusi nanien bere momentuan, eta ontsen ustot pelikula hau gustoko jatela, rave baten gertatzen da, junten dela. Gaztiek rave esaten dabe. Eske lehen, beharkatunik rave esaten eban, baina ontsen ikusot, munduzuak rave esaten dela, esaten rave esaten dela. Hau, berriro aldatu da? Bai, rave da. Ez, rave esatezan, gero rave. Gure gara rave zan. Nik ja rave entzune bala, mesez ikusinan serixia dagoela hor rave bat, ez zeben urak esplikatzerakoan elkarrizketan rave, eta ni, bueno, los modernos rave de repente, eta honek elkarrizketan rave. Bueno, ba, rave. Gertatzen da... Bai. Baina gero ez dakizeatik, rap esaten hasi zian gaztiak. Ba, tipo... Nekare zuzea, moderna ala gaztia? Ni naiz gaztia eta moderna, baina... Ja, ba, claro. Ez bat, ez bestia. Sí, guapalista y feminista, dan ezin esan. Es que, a ver, es que... En fin, zirat. Reif baten gertatzen dala, aitxa bat bere semiak indoia zela bertara, euren alabia desagertu da, reif baten egon dala, eta bueno, gero hor gertatzen die, gauza batzuk Marrokoseko hegoaldean uste dala. Bai, izan leike baietz. Eta egon ez elkarrizketa ikusten, eta tentado ez da pilo bat, ze benetako reif baten dago grabauta, goita masei orduko reif baten esan zeben. Bale, baimena ikusio grabatzeko, baina behin musiki azten dala ezin da geratu, oza, zuek jun grabatzen eta bertako personajea, bueno, aktoriz aparte darenako dare hor, nahi zebelako reif horretan egotia, eta elkarzketetan oso kuriosuen jatze grabaketa hori zela indan, orduan, krusten gogoa daukat ikusteko. Ez dut ikusi, baina aurreko asteburuan estrena usan, osea, denporia daukat. Nik badakot hori ikusteko gogoa, dakot gogoa ikusteko baita... Ba, Juan Geike batera txominei bozu. Bai, oin laguna gara? Ima zube bai. Vale. Igual, txomi batekin konformatzea eta txomi bi, Ez, beste txomi. Beste txomi. Bueno, banik ordan ingo berbat, telesel baten inguruan, White Lotus, ez dakit ikusi dozuen zuek, entzun bai, entzun bai, baina ikusi ez. Ikusi dozuen? Ez, ikusi dutena, bakitu zer dan. Bueno, aktori buruz gabi. Ez que gauza asko dauz ikusteko. Bueno, da, iru denboraldi... Ikusgarri xadia, ez da? Oso ikusgarri xadia, danape. Da, iru denboraldi dia, azkena ontxe estreño da, 2008an, White Lotus da, alako katea, hotel katea, haundi bat eta luxuskoa, munduan ziar dagoen, ordan denboraldi bakoitza dauko kataleku baten, lehenengua Hawaii zan, bigarrena Sizilian, eta oin irugarren hau Tailandian. Ez ikusi, irurak ikusi zuelan telemaratoi inozu? Nik bai ikusten dut, temporada dana emundanean ordan ikusten dut. Egisa da, independenteak diala historiak euren artean, baina eraberian badauela, eta ez beti kronologikoki badauela euren arteko loturak baita, White Lotus izeneko katea horretan egotiaz gain, eta hemen dago eta puntu hauta, ze historiak dia sentimentuak dauz, sexua dauz, desioa dauz, ambizinua dauz, itxurak erixa dauz, dana, eta hola kontauta, emoten dauz telenovela badala. Eta izalik telenovela bat, baina dau oso ondo kontauta, gentian lotza danak edo gigizak ison edo pertsonon alde ilun hori irakusten dau, eraberian batzutan amablia bebada, pertsonai horrekin se kontaikien da, bueno, hotel horretako bakoitzean, denpora konkretu baten, bezero batzuk eta langile batzuk okiten dauen gora bera. Lan kontugatik, behin baino izaten toko jato, hoteletara fatia eta bakarrik loitia eta beti izan duzu. Zein egongo da ondoko logelan? Gauz? Edo hori, edo soia zauzenean hotelian, ikusten duzunean beste maixan, o hiru maiarutzau, beste familia bat muturrekin. Ze pasau da hor? Edo beste lagun kuadria bat, edo ez dakitzen. Baina niri horretan bakarrik jagertatzen hori, Hotela eta zinia batzen ditun gauza bat kontako. Hotela eta? Zinia.
Valentzia neon lanian, eta, bueno, egun hortan, etorri ziren lagun batzuk, Valentziakoak, eta doan, bueno, bertekinean Valentzia gau ez ikustea. Eta, bueno, gau ez ikusteko, goizezbe, da, apura berandu iritsi nintzen izaleike hotelera. Kaula letxa, aktorian izena aztu jat. Eta orduan nineon, muruko mina apur batekin. Baina goiza da, eze momentutan goiza da. Bai, gainean ikbetitxo berdina. Lo apur bat, jezenaz gozaltzera, oteta kauzeko nena gozaritxa da. Eta ero ja, sartena zoia berriro, jarteot no molestar, eta ala. Jeikitzen hazen arte. Eta nian neon, gozaldu hostian, gauian jan eta edandakoan hostian, eta buruko mina eta dana, eta alako batian, tok, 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 atia. Tok, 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 atia. Eta ja, irugarren ezanen ostra zebe pasatzea. Eta jekin itzan, ez da gura jekin itzan. Zabaltzeo tatia, teitxotoran, eta 5 urteko umetxo batola. Tu no eres mi papá? Efectivamente, no. Eta momentuetan, no, ni ganas de serlo. O sea, a ver, ni pertsona amablianaz, baina... Bixamana zeukan. A ver. Baina itzela, Eta arduan, ume txiki bat, ostras, hotel batian, ez dakizen bat planta, zeitzen dozunik ez dakan burua larri pentsatzeko eta... Adoptau. Baita, txetakat. Eta, ¿y quién es tu, o sea, cuál es tu habitación? ¿Quién es tu padre? Esan, igual ba... Momentuetan, ejaten okurriu, igual errezena zan, Juan, telefono hartu, deitu errezena, eta esan, hemen mutiko txoba galduta dau, eta rozetxe zebrebila. Ba ez. Eta orduan agertu zan, alako batean pareko atetik, zabaldu zauen atia, aktore batek. Dala? A ber, bueno, ingozuete, beka. Hartu du parte, bele epoken. Hartu du parte... Conan el Bárbaron. Jorge Sanz. Bueno, Jorge Sanz. Lo que queda de Jorge Sanz. Eta 7 bidazen edo besan egon? Edo lako baten? Ineben el inquilino izeneko lako... El inquilino usto zala. Extraterrestre bat, etortzen zen lurrera eta hartzen bere gorputza eta... Bai. Uste Aladina. Ya me sonaba, bai. Oindatoz, gure gaurko gaixa. Nieski, ikusliako enkonturatuko dia, hemen pi belaunaldi dauzela. Bueno, eta bi gusto. Telika. Claro, oinartean pentsatzen zaugien, gaztia gainela, txomin eta ni, eta outlet atalian, hemen gure... Nekane. Eta ben jendia konturatuko da, nekane ume badala, eta gu esain umiak. Ze gaurko gure gaixa, gaurko gure ardatz nagusisa, dia gure umetako barra gaztarako, baina batez be, umetako pelikulak, telesailak eta bestelakoak. Egitxa esan, nik asko disfrutau dut, tarte hau prestatzen. Ze asko indiar esan dute atzera, hor momentu baten... Geringo berba. Claro, zuek Googleen igualia esan duzu eta ez dago, bezez, informazio hori. Bai, gisa esan pasau xatori. Hori gertatu izan. Zukontu erukiku lehenko telesaiak zian papelezkoak, eta ez niola pasau, eta lekusten gazuela. Bai, gutxo gora bera, hau hori. Oiendo zuela, Meryl Streep, eta hor jartzen dau... Arbez. Bueno, berdin jau. Ikasten mandanokin jo. Galdera, zuek akordaiken zai zeinan zineman ikusi zemen lehenengo pelikulia? Nizten akordatzen, baina gurasoek galdetu nozan, eta aita eta naixak infanitzan, egisa da aita eta naixa fanziala gero alai zinematik buelta bat emotea zen, nira naixak jatzen aguantatzen, eta neria da La Sirenita. Bai, abaitu. Baina marrazki bizindako, kontuz. Claro, bai. Bueno, baina igual honek ez dakit. Nik pentsatzen eban neria adibidezala Pocahontas, baina ez. Pocahontas neukan nik VHS etxian, eta kusinan 1000 eta 100 aldiz.
Baina, egon naiz gaur behira, gero petzatzen naizala Harry Potter, sakordatzen naiz Harry Potter lehenengo ikusineala osteal gabian, nobedade zen, eta kristuen bihurra mazoztala gabian multatzen txera. Baina... Hautenen nobedades eka mutu zautuela bihurra. Ez hori ontsen ematen du bihurra. Lehen bai. Baina, behiratu dut, ze urteetan estrenan usan, eta ze hilabetetan, eta gero ikusiot beste pelikula esan dut, igual hau edo hau. Ez, gizurra, gero ikusiot eta beste batzan, Chihiroren bidaia. Oi, gaztolate junginela, Chihiroren bidaia izan zen... Baina horrek ez nik izan zu fan zinala, ez eskola... Horbe bada, gaztolati fatekin jana iparraizaren erronka... Baina eske horri izan zen lehenengo pelikula ikusi nebana. El Valle Perdido, zela zen, Pijito eta... Fievel se va al oeste, eta holako... Baina lehenengo pelikula ikusi nebana hori izango zen zinean. Bai? Zazpurtekin. Aurretik fanbatikia? Ez daukate recuerdo karra Harry Potterren egun, hori, eta ez nahi sokortaz. Ba, neri... Ba, Harry Potter Chihiroren bidaia, igual eskolatik. Ba, neria el oso Jean-Jacques anauden pelikula bat, hartz bat dana protagonista, gainera, lehen hola gura bari beste lankide batekin konprobatzen egon gara, eta esan duz, ba, ni zinera fanintzen da, nibe bai. Justo, oinati erdia onginala, pelikula hori ikusten, eta bai oso oroitzapen politia dakot, ordukoa, ere akordaien gauza larreikin, akordaien naiz, eukala hartzak viaje psikotropiko bat, eta horrekin, porque ustoten ebela entendiu, zesan horre pasein esana, baina bai, horrekin akordaien, ez da gero baitago horatzen dut, zela dia honeik, loka akademia de polizia, bat, bi, 6, 19, ba horreitakoak, bai, horreitakoak pezinian ikusten, majonikin eta honekin tanekin. Jurassic Parken lehena zinean ikusi gendun, gainera momentu hartan, jogurrak, dana Jurassic Park. Dana zen Jurassic Park. Dana. Eta komentatzen zabien, 12 urte baino gutxi gukizkero, mesedez gurason batek fatia. Eta ni aitakin banitzen, neko hori zua, eta pare bat aitabe torri zian. Eta gogoan daukat, Tyrannosaurus Rexak lehenkuko aldiz iten da benean horro, urte batzuk geru hau, txeko telebizar ikusenaren da abrazan, ez dakit, zugalin jara buru hondi bat. Eta zako zabera? Baina umetan eskedana da, baina ziniak badaukain jarrori. Hombre, bai. Edo marrazki bizidunetan, zuk badakitzu marrazki bizidunak diala, baina zuk ikusten duzunean La Bella y la Bestia. Barkatu Chihiroren bidaia, zanik ez dakizela eroan zozkoen ikastolatik hori ikustera. Zer derrama da hori. Nik ez dago ikusi ja. Ez que ez dut ulertzen zela, horretik arrarru ikat. 7 urte! Zazpi urte. Bueno, baina ikusi. Baina hori bakizu gaitxidean marrazki bizidunak zielako, eta marrazki bizidunak, ume honek ikustera, barkatu, zera, ikustu marrazki bizidunan inguruko kontzeptua aldatzen joan dala urte. Baina, onjala urte batzuk, la fiesta de salchiche guztera fanitzan. Bueno, horbe. Eta gure aurrian, zeon, guraso, aitxa dibortziau bat. Hori ja etzan banan dute, ja dire dibortziau da, zaukanako kartel luminoso bat dibortziaua, eta bere umia. Eta lerrua luzia zan, eta ez dakizer, eta umia. Falta mucho, eta aitxa, no, ahora vamos, eta lako batian, jokup ikusten gendun, astera zoiala, eta zanatzen, importa jatzu zen horreti pasatzen baga, ze geure pelikulia 2 minutu barru azten da, seguen azten bada putxoa berandu iguale jatzu importa, eta esan ozten behak, ze pelizu jatik ustea, eta La Fiesta de la Salchicha. Eta, gupe bai. Da esan ozten, igual ez da ume baten dako pelikulia, eta itiak esan ozten autoridade horrekin. Pero si son dibujos. Hombre. Esanen, lo vas a flipar, chaval. Ikusi. Leheno psikologo tampagai zen, oin doblia pagako zo. Eta ara jamzan. Claro. Gurasu dibertzea bak zetxarra zaien. Bueno, guazen. Ingo lehenengo bakoitzak. Dana dauz txarrak guraso dibortzioak. Bueno. Banekixe. Bueno, hori da. Kontuz, peligrosamente horra gerturatzen zabitze? Gurasora edo dibortziaura? Ez, horra arrantzatzera gerturu biharrantan. Se jarretxuko. Ez dakit. Bueno, dia doian arrantzatzen. Zaiatzen. Txomin ja veganoa bihurtu da. Abai? Errea galdu duzu? Zer? Ben berganua zinean ba? Hora izan da bi. Bueno, gure aurtarotak astaroko pelikula iburuziko berba, eta hau da gero moztuko dan zati horriako. Bi belaunaldi, bi amarkada, eta bi dana. Eta argi dau, amarkada baten, izen bat gaientzen dala, beste danan gainetik,
era batera edo bestera. Steven Spielberg. Izan ekoizle, izan sortzaile, izan historia kontalari, izan zuzendari. Hora urten zate. Zesan dau. Bueno, berdin jau. Steven Spielberg. Bai, Steven Spielberg zan jaunda jabe, eta berak itxezaguna zan, magia. Magia eta familixei begira. Magia. Eta erakartzen zuen mundu dana. Bere pelikulak zian, eta, bueno, on ja ez horren beste, baina momentuan zauken brillo, fama, historia, fondo, dana, dana, eta gainera, oso historia diferentetan oso pelikula oitxo komentauko ditugu batzuk, baina... Honi niriek inaziko naz? Betiko moan, bai gurusun ikin duzulako. Eskerrek asko. Baina dana da tipo fantasia, akzion... Bai eta, karo. Bai eta ez, beste historio, beste... historia asko be kontaien dituzten gauza horrein. Bai, ez zuten ez, baina beti die, Hombre, eske ume bat eize kontau bisatzu. Reif baten zela galtzen da ume bat, ba ez. Edo guraso dibortzio bat zinera doia la bezemiak. Ez, kontaien da, bere gurasoak zela dian espiak, eta gero eurapezela espia biurketan dian. Baina, bueno, hori saion bukaera partian ningu. Bueno, guazen pelikula... Karkas. Eta bi pelikula zinean ja ez dituztenak moten, edo oso ziklo arrarotan eta gerturu izan az behin edo behin alako bat ikustea zinera eta eske negarritien dut ondion, sentiuten dut. Eta telebistan, eta mesedez, telebista haundixen programazioan antolatzen duzuen, bueltau gaitezen, Gabonetan olako pelikula jartzea. Hori da, bai. Eta ez Masterchef Junior. Ez que ez Masterchef Junior ez que jarraitzen daue, haze santuan, la túnica sagrada, Benur, eta ez dakizen jarten, eta gero jarri biharrian, jarbi a tope, eta hori bixak, jarten daue, Masterchef, eta bat edakizer, eta españoles por el mundo. Ez que ikusi dau ya, badakik zue ya no sondo bizidiala. Ya está, Imanol, ya está. Bueno, laro gerren amarka dago jaz. Gure amarka dia. Laro geta bizan, ni jaixo bari neon, txominez. Ni bai. Ni laro geta bizan jaixo nintzen. Eta ni ama urte berandua, osea. Ni erdixan, bizen artian nao. Bizen artian nao? Bizen artian zauz, bai, baina baskuliak ze aldetara ikin dau. Bueno, baskuliak, a ver. Kane. Podcast hau, beti egazango da, lodifobiari ez esateko. Enekane? Ez. Bueno, baskuliak zure aldera jau. Ete. Ez que interpretado zuen. Ete. Steven Spielberg zuzenduta, 1985 esten hau zan, film arrakastatxune izan zen momentu hartan, eta Star Wars gainditzu bere momentuan. Lau Oscar, BAFTA bat, bere soinu banda dano gogoratzen dau, nik ez nakixen, baina bigarren zati bat eitxeko proiektu egon zan, eta hainbat amarkadatan errepikau da, eta Steven Spielberg beti frenau izan da bitxuraz. Bai, Bai, zuk esan duzu, ez, biti zientzia fikzioa. Zientzia fikzioa bai zan, encuentros en la tercera fase, eta baina hau, da historia bat, da historia bat dala laguntasuna da. Ez que dia laguna. Eta familia. Bai, bastante tristea da, egixo esan bai, drama bada. Bi protagonista nausixak, batek, bueno, bixauki dago oso ibilbide txarra, batek kogerraua. Bueno, baina Drew hor dako. Drew Barrymore momentu hartan zakan, uste, 3 urte, eta esazen... Ba, eta handik bostera porrok erreten eguen. Ui, boste gunetara. Berak aipatzen dau, pelikula honen promozioa eta gero, bera zehola tope-topian, eta gonbidatzen zabiela, festa batzutara, eta self-service, aurra zan. Eta... Nik egitxa esan behar da. Henry Thomasek protagonista nausixenak, leyendas de pasión baina ez eben askoz gehiago. Nik oso egisa da. Eta botoxak inotza txar bere mozu bai. Eta bixok adin berdina dakula, baina nik oso berandu ikusi neben. Osa, neben ikusi ume eta umian nintzanian. Nik berandu ikusi neben. Berandu, besente berandu. Nire zakuarten ez ikusi neban, eta baitxean ikusiko neban, baina... Eta netako zan... Eta gainera badauz, esaldi batzuk ja, ete telefono mi casa danok errepikatu dugu. Bai. Edo inu tontuana, edo... Bai. Eta negar bai pelikuliakin. Bai. Eni jartu ez da zuen menete, eta nik negarritien dut. Menete pertsoni, oza... Pertsonia ez... ikusi dago anekdota oso polit bat, eta entera uzian... Eta ez desizien, seguro, ez da... Irakurriote gauza bat, kuriosidade bat, ezagit egisa da. Kontua da, muñeko bazala, eta animatronikoa zala, eta pertsona batek mobitzen zauela. Eta zetan han zeon eskina batian, eta momentu batian konturatu zian,
Steven Spielberg da gainontzeko ekipuak Drew Barrymorentzako benetako pertsona bazala eta beregan agerturatze zala eta berakin, baina izkeataldizak baina orduak. Osea, bestiak laritxe zain bitxartian, anegote zala Drew, eteri bere bizitzia kontatzen. Eta magia hori mantentzeko, inzagina zan, pertsona bat kontratau zaubien, ete bizirik mantentzeko Drew Barrymoren zeon bitxartian. Hori irakurri dut, nik. Eta itxe zebela bazkaldu eurekin eta dana. Dana. Nik ez dut irakurri pertsona bat kontratu zela mobitzako, beste hau irakurri dut antzerakoa. Ze pertsona zartzela barruan? Bai. Momentu batzutan bai. Baina oso txikisa zan, orduan, estena batzutan zan pertsona bat, estatuan zan animatroniko bat zan, orduan, beti, eta etzeon, ete bakarra, zeuzen irudo lau, orduan, segun zein... Eta baina, nik imaginatzen Drew Barrymore, bueno, claro, gero la bukauza, baina, ze bola eukozan Andra horrek buruan, bueno, Andra, neskatxo horrek, ez, zela kontatzen dutzazu, zela itxendan lan, ume batekin, sinesterazteko, berak grabatzen, zatika grabatzen da bien zerbait, eta berak badakixena hor zerbait gezurrape badaola, berak sinisteko, ete etorri dala, ete handauela, eurekin pelikula grabatzen, baina ete beste planeta batetik datorrela. Gero etek, bere kameuak izan ditu, Star Warsen agertzen da Palpatine momentu hortan, debate hortan beha agertzen da, eta gainera, esango zuet, James Cameron betartean daulako, James Cameron, George Lucas, Steven Spielberg, oitxura badao, eta orduan, pelikula batek beste bat... Gainditzen da benian takilan, Hollywood Reporterren anuntzio bat jartzen da, eta orduan batek bestia itxotzak inu, eta kristone... Eta zela beti berdina dian. Bai, euren artian da dana, baina, eta da oso politia zela itxen dan, ez ba, oin Avengersek itxotza ez dakiz keinu bat Avatarrek, ez dakiz zeinik, eta hole biltzia, eta da oitxura bat, laro egarrena markan jaixuzena, eta mantendu itxen dana. Eta bigarrena, netako da... Eta bastante askar, berez bat aukeratu bigen bakoitzak ez da. Bueno, bai. Claro, da bat auker, oza, zi... Baina zela auker... Jarraitu. Zan dau, zerrenda bat, 3 pelikula serie bat, eta bat komentau bakarri. Ez bestela hemen egon geinke berota marrordu. Bueno, manik ditu Ez, porque pelikula batzuk beriela komentauko ditugu. Bueno, adibidez zuria, ez da? Ez, zor, Imanolek lagun. The Goonies. Edo Los Goonies. 1985 Richard Donner da zuzendaixa, bestiak bestiar, Maletal, Superman. Proiektu natzean, baina proiektu natzean zein dao? Steven Spielberg. Dala ekoizlia. Bueno, hemen berriro, laguntasuna, kuadrilla bat, euren etxia galtziar dauzen familia batzu dia, eta badau bat liderziluak topatzen dauela, alako altxor bat, mapa bat, ez dakizera oso ondo gertatzen dan, eta orduan altxor horren bila fango dia. Klitxeta topikoz betia daun pelikula bada, baina eskain da divertigarrixa da, jinkana bada, da, Ángeles y Demonios, baina ondo ja. Bai, eta bai emuten dau hori ez? Gestua dia. Eta dizkidetasunan bukaera dau, dau espekulatzaileak dau sortartian, dako fantasiatik baina gero esako fantasiatik. Plan La Mosca, ¿es? Pelikulia. Ez da que se La Mosca pelikulia. El Señor de las Moscas, grueso esan? El Señor de las Moscas es La Mosca. Juten die la isla batera de repente... Ez da que se pelikula? El Señor de las Moscas. El Señor de las Moscas. Ume batzuk galtzen die la isla baten. El Señor de las Moscas. Vale, badatikola es. Oida, yo romperé tus fotos. Es La Mosca bado, baina Jeff Goldblum eta... Konfetu dineiz La Mosca eta berrekin barkatu. Nik daukat komentatzeko oso zai izan dela, teleselbet aukeratzia. Eta egon nalaz, les premiers bixu edo, bueno, ez dakit, TV gauza on asko itxezitu gara jartan. Eta zian gauzak ondo erosi. Hori da. Eta bat zan, lehenengo musuak. Beste bazan. Parker Lewisek ez du sekula galtzen, da hori nik aukeratu dutena. Eta, bueno, hor, atzeko negoziazioak egon di orduan, Imanolek hartu Parker Lewis. Aula, beste behin! Eta nik hartu dut. Ez dut siniste. Eta nik hartu dut dragoi bola. Ghostin itxen dut. Osea, da, zelako... Ba, sekitzu. Ez nekixen hori. Hau esan dut zuen dela zikina zuen. Bueno. Topau zure bela. Parker Lewisei buruz. Topau zure belaunaldiko bat zure. Ez que ya ez dut imiazuekin podcasta geixau. Bueno, Parker Lewisei buruz, zure alde, ja, 80 markadan zartzen ga. 84 jaio nintzela. Horregatik, ja, ikusi. Jaixo zineiako bukatu San Parker Lewis. Bai, betenen hau. 73 atal ditu, 3 temporaletan banatuta. 73? Atal. Ez que lehen itxen zien hola, Karo, ez que lehen iraun belako telesel bakoitzak iraun bie, denboraldi, oza, 6 hilabete, 6 bederatzi hilabete. Bai, Lo Serrano betu.
Santo Domingo bigarren hizkuntzako institutu batean da kokatzen da historia, Parker Lewis da bertako... Ez nahi esango jefezilloa, bai da guaietako bat, baina ez da superjefezillo bat, zartzen da 8.000 mobidatan, da beti nahiko ondo irtetzen da, eta horregatik ez du sekula galtzen. Egisa da... Baina kontaileko modua da, Parker Lewisen oso karakteristikoa dana da, zela kontaikien zian, historiak audioak zelera biltzen zian, personajeak ze estremoak zian. Eta are geixau, telesailontako aktoria apur bat, 3. denboraldi xai, auspa apur bat emoteko, Europa mailako tour bat inzotzen, hainbat iritan. Eta, zinpenari gloria, anibilizan gure protagonistia gora eta bera. Eta iritsi zarian sondikara, zuk ez da zuela sondika, zula zai. Ez que leheno sondika zan aireportua. Bai. Bale, petatzen. Bale, jarra. Loiu zan aleno zan sondika. Bale. Sondikara iritsi zan, eta hori izan zan, el akabose. Bere izena, Corin Nemec. Corin Nemecon iritsi zan, eta flipa hon zauen. Turra izan zan hain surrealistia, ETB negon ostian da ez dakizer. Atletikeko ekin begon zan bai. Donostiako tartian Santo Tomas Liceora bifan zan, ebili zan, da hemen zan, izar bat. Parker Lewisek ez duzukula galtzen, ez bazin un margino bat izan, zuk Parker Lewis ikusin behaz nien zan, zora garrixea. Parker Lewis eta gero Big Manen mundua. Behaz haukezen gauza batzuk ikusi beharrekoak. Eta gero, Les Premiers Bisous edo... Lehenengo musuak. San Frantzetik garriteko beste telesail bat, osala... Bueno. Tremendua zan hori. Hori zan, baina zan telenovela turko bat. Bai. Que zan oso gara izaia, zan 80, 1980, ze da hori? 80 marka da, 80 da? Drama. Hombre, ya 80 da. Hortik, salbau altan gauza bakarra da, Barcelona 1982ko Joko Olimpikoen inaugurazioa. Eta Parker Lewis. Bueno, eta Dragoibola. Dragoibola, beste unibertsio batian da. Dragoibola, nik uste dut Euskal Herriko ume danak batu gaituen etzeo zerregon bada bere momentuan, gure xuxa izan dela Dragoibola izan dela. Eta danot dakigu gutxinez Dragoibolan 3 dela besti. Bai, hasi dagoa Dragoibola zeta, eta lagunok. Amets betean! Dragoiaren bola bila batera. Orain badakit, hori, eta gero bulmaka beste zauena. A ver, se la sabe. Hori... Bueno, Bulmanen abezitza jakiten bazinun zan vegano izango zinerak urte batzuk eru hau vegano izango zinerak. Baina ze sentimentu. Bueno, berez 1986koa da, baina ETB-en gaineski data zehatza topo dut. ETB-en estrenean zan 1989ko urriaren 4. Sekulako arrakasta lortu eben, umien artean gainera, nik ustot hor ikusi zala bere momentuan ETB keukan injarra olako gauzekin marrazki bizidunekin edozein lekutara heltzeko. Ze hau, karo, Dragoibola gero hasi ziren emuten antenatezen eta, baina orduan edo TV3 en katalanes edo ETB baten. Gero telebizioan... Xavier Ramurizak inja zuzenduta izulpenak eta hori dana. Eta kriston maila jasuan adiz batzuk. Bai. Alako txiak eta ika osten du nik ustut horrik hasi dula. Bai. Eta orduan zan, lehenko zan, las bolas de Drac, gero Dragoibola, eta gero hemen Superbat kluba zana, Galiziako telebizan zan, Xabatin klub. Xabatin da basurdetxua. Xabatin klub. Eta bertako abesti xazan, vamos a buscar as bolas do dragón, gran misterio, una confusión. Incluso gallegua zan, as bolas. ¿Dónde estarán? ¿Dónde están as bolas? Bueno, va, Pulma, ¿tú viste bolas? Esan beharra daukat, onjara gutxi, podcast honetan hasi aurretik, etxien ikusi daula berriro Dragoibola. ETB-en hasi da berriro bai, Dragoibola. Bai, alako, ez dakize plataformatan? Bueno, zuk ikusi zen beste. Esan viajatzu. Nebilen esaten ETB-en hasi diala ikusten gure ordutegi. Eta esan beharra daukat, dauzela gauza batzuk esate zula. Zinde zuen ordutegi xa. Horrekoan lagun batekin hori egon nintzen. Zinde zuen ordutegi xa. Esan gure otzut, garai hartan be, ze oin esan gauza konta juguranen, garai hartan be, enintzen akordaien, zan behatzi xan bueltan, ez izan, behatzi afala horretik edo afala osten. Baina gero nik adibidez goizten ikusten hemen ikastola behar horretik ez.
izango zen onda vital, dalako gauzak esan zianian. Zuiek ikusi onda vital, eta... Eta niak horrein ikustot, kirolari hola pila bat gorrotu hartu notzala, dragoi bola mutene baina, karo, zezan garai hori, bat aurrez Baskonia saskibaloian, eta elgorriaga bidazoaz eskubaloian, toparen topian ebitzenean. Orduan, garai hartan, telebistan jarri aurretik, etzek itzun ze ikusi bizeben telebistan. Horan zuzoia zen, dragoi bola ikustera, zer heltzen zian behinguan enamekera, edo zeinek irabaziko ben arte martzea lehen finala, eta zeto baikin zen, elgorriaga bidazoa, Bratislavako talde kutre baten kontra jolazia. Nerik gertatu jaten hori, zuk ez du ezautuko, La Noche de los Castillos ikustenaren larun batero, eta bat omateko jakon, Isaac Rabin akabatzia, eta ala, espezial Isaac Rabin. Hemen, boroen eta artia zan. Dragoi bola. Bueno, baina ez da untxenik izango nire zer izi ez da. Jokan pelikula egak eta isat. Vale, lehen esan duzinean ze ikusten geben, baina nik ikusten deben umetan pelikulak, eta hori izan askotan, eta orduan, hemen ekarri dut. Txan. VHS-iak. Eta VHS-iak gainean pelikula berdina, vuelta. Eta hemen Indiana Jones y el Templo Maldito. Hor dau Quan Han Queen. Gremlins, baita Steven Spielbergek horin jakua, los pequeñecos, diala mapetzak, baina dibujos marrazki bizidunetan. Nik esaten botzutoin, vamos a buscar. Hori da Fraggle Rock. Abre. Tus problemas, déjalos para disfrutar. Ven a Fraggle Rock. Izan zen mobileko tonuetz. Politoroak gauzenian. Bueno, el retorno de Jedi, baina hoxe. César, envía Fraggle al 2505 de la cosa Rosario. Bai. Bueno, banik eukerea todo pelikulia da Indiana Jones y el Templo Maldito. Indiana Jones sagako, badaki gaizkigak endala nikane barkatu. Ez dut inorregai txikori. Esan biarra dau. Ikusi ezula berriz eta pentsau jatzula... Ez dut ikusi berriz, hau ikusi berrian ikusi neben nekanen... Bai. Ez que... Ez gonda baserrixan egonda gordeta. Urtietan. Juri zabila. Karo. Ai, txomi, podcast agaitxik, ez que sa. Ez, irakusteko, bai, eta gero leskerketan dozte zue gauzak. Berbeiken ez itxilla. Bueno, mila bederatzen da laro eta lauko pelikulia da, Indiana Jones y el Templo Maldito, The Temple of Doom. Da Indiana Jonesen serie horretan bigarren kapitulu esan daigun. Bertan, Harrison Ford, Steven Spielberg da zuzendaritza, Harrison Ford da protagonistia beste behin. Bertan dau, taponen personajean egiten, egoina bernik ondo esaten duten, Ke Hui Kwan, dau Kate Capshaw, dala Billy, ez dakizerren personajia egin dau, gero horren inguran bai komentoko beste gozatxo bat, badako hemen bai intringulisa, eta bada hori, da Alemania... Baina ekoizlia astu dozu zatia? Ekoizlia astu dozu zatia, George Lucas. Claro, ez que horrei dana buelta egiten dia. Ez dakit, musu zela kuadrilla bat, gu bezala, venga, zerren gau. Vale, zuk zuzendu, zuk idoia, eta nik ekoizdu. Oin, zuk ekoizdu, nik... Zian, garai hartako Moriarty. Zuzenian. Bueno, gauzia da. Eta erakitxe, Markol! Bueno, Indian kokatzen da pelikula hau, Alemaniatik ezin behar esaten da baten heltzen dia Indiar eta bukatzen daue hiru personaje nagusi honi bukatzen daue Angolako templu baten, eta horran darak emuten dago ondo dauela, baina gero ez, eta gero da iluna, dako bilurra, dau esklabutza, dau magia baltza, ataraten dia bihotz, bueno, eske da. Eta barkatu, eta euren supermenu hartan? Hombre, eta horre... Pero esto es bastante, bueno, ez la da, etximinuan burbuinak, eta bueno. Claro, zu mia zaienean jarren dutzu hori, neri tio jarten ostan, eskerrik asko tio. Eta zuk ikusten duzu hola, eta dakitzu gainera ikusten duzu hain beste aldiz, dakitzu ze momentutan datorren zer. Eta horren jarren duzu eta mantia hola. Hain bihotzak endo bixo, eta bueno, ez da marabila bada. Esan bihar da beste, hau dala bigarrena, beste bost diala danera. Hor dau, hasierako trilogia, esan ondaigun dala, ona, Indiana Jones, ona, El Arca Perdida, hau, eta La Última Cruzada. Bueno, nire jarrezko borobila, ona. Gero dau, handik hemen sortzira urtera, inabein beste bat, la Calavera de Cristal, Kate Blanchettekin. Kate Blanchettekin. Es que, claro, hemen zuzendu behar balen bada, badanoi, oza, ese... Kate Winslet. Bueno, Kate Blanchettekin, eta hori etxaten guztau, eta gero ja, oindala 2 urte, 2023an, handik 15 urtera, azkenengo bat, ordan egia gaina Steven Spielbergek zuzendu, beste batek James Mangoldek zuzendu hemen, Complintan noneko
A Complete Unknowneko horrek, eta, bueno, nik uste bukaera duin bat, emuixako Indiana Jones eta Indiana Jones bere deskantzua irabazi dauela, eta baita askon lekuan bere lekua gure bihotzetan. Bakizu hasieran Indian esala zensura guinzo dela pelikulia? Hasieran Indian esan estrenau. Eta hasieran izan behar Harrison Ford. Ahoriz nekixen. Izan behar zan. Eta Sri Lankan grabau zala, esala grabau Indian gainera. Bere bigoteta guzti? Bere bigoteta guzti izan bizan. Eta esala grabau Indian, Sri Lankan grabau zala. Claro, porque es que India bastante gaizkizten daue pelikula honetan. Bai dau kontu honekin, holako tilio puntu bate, emutiarren, Kate Capshaw esan du. Kate Capshaw zein ja gaur egun? Bada, Steven Spielberg emaztia. Esan du, 1984 dala pelikula bat. Orduan esaten duzu, bueno, orduan esautuko zian. Ba ez. Ze 1985an, Steven Spielberg eskondu zen Amy Irvingekin. Dala, beste aktore bat agerketan zena, Encuentros en la tercera fase, eta bueno, beste bat pelikula dena agerketan zena. Torren, baina, Kate Capshawkin eskonketan 1989 zen. Hor zer pasau zen. Bueno, Kate hori gaur egun da, Steven Spielbergen emaztia. Emazte hoia edo emazte? Ez emaztia da. Ez, bai, gaur egun bai. Hollywoodeko dibortzio garesti zenan ostian. Pa dibortzio tapa dauz ezin emazti izan? Hasin era fango dia? Zelas ez. Euresemiekin. Baina ni petatzen anondi batera zeniztela? Bai. Kontoko berriz ben. Baina inkontan teleinekoekin. Ez que ez da baietz? Bueno, jarraitu. A ber, ez dibortzia usan Amy Irvinatik, izan zala Hollywoodeko dibortzio garesti xena. Ez dago esan hori, ez dozu hori esan. Usan dozu Keitekin. Keitekin dibortzia zala. Ez, Keitekin eskontu zala, 1989 zen bestekin dibortzia bostian. Baina, ni beste pelikula bat esan bidot. Hombre, mi txika. Bueno, mi txika bai, oso bai, asko gustu izan eta hori dana, oso emozionantia, nik uste hainbeste negarra ez dutela inpersonaia baten eriotzakin. Ez duzu kazondirik eñorri, Eskizote entzun, nugu miratzen gu. Mi txika. Bai, eski. Baina, esan duzun, lehen hasi zeinen Los Goonisatik berbaien, Los Goonies, hor, 80 markadun zen, oza, Los Goonies euen alde batetik, eta bestetik euen Stand By Me. Cuenta conmigo. Horko hori. Eta hori bide historia bat, hori bide pelikuloi bat da, laguntasunan inguruan, eriotzan inguruan, bilurran inguruan, adizkidetasunan inguruan, itzela. Bueno, mitxika eta cuenta conmigo. Horri beste gure hortzaroko gauzak. Oingoazen, indeigun, 10 urte aurrera, 12 urte aurrera, Ez, txomilez, ez. Aukeratu turi pelikula eta serie bat, pelikula eta serie bat igual bai diegeixau nire epokakuak, baina beste batzuk ez. Eta, nire zerrendan, zeren hiru pelikula, eta kostau jatera bakitzea bai, zeizaten eban. A ber, nire txikixo nintzen ez ikusten eban asko. Asko ikusten eban Pocahontas, baina... Ustedes han bizila poko jo. Pocahontas, ikusten eban pilo, baina ez neban komentatzea Pocahontas, bez? Sin más. Zenan, beste hiru. Hordan aukeratu dut. Aldatetik, Gris... Ez que se jugada in bideo esto, jonek. Ez. Gris, dala, zemagarren zeuretakoa da. Gris da... Bai gudano baino sarro bat... 78koa da horregaitxik. Ez dakot ikusitza. Eta Gris ikusiot... Ez que hau da impresionantea. Gris ez daukala ikusitza. Benetan? Osorik ez dakot ikusitza. Oin ditxeko nartze dut, osorik ez dakot ikusitza. Ez Gris, ez Dirty Dancing, eta ez Forrest Gump. Forrest Gump esan duzu? Forrest Gump esan duzu? Osorik ez dakot ikusitza. Amelie, ez ikustia. Bueno, mesedez, Amelie ez dago ikusitza, bez? Amelie bai dakot. Hombre, vale, Gris esan bat? Bueno, bat zan Gris, ze gero, hau bai da igual nire epokako edola, ze zuen epokako ez dut uste. Zuen dantza itxezin duten, Gris, bueno, Segoviako nire herrixan, obviamente, disfraza biritzen, dantza, bestia, baina nik neukan kotxian juten itzinen oporretara, DVD, hola, jartzen zeana... Ni neukan kaseta, eta bueltia momentu. Bai. Eta bolgrafo bat hartu, eta buelta que marra. Baina gero zeuko, bai, okese, periodiko baten... Kotxen samozedades, bai. Orduan, nik ustot pirata izango zala, emuletek edo deskargauta. Emule, urte hartan. Emule. Neukala la pelikula pie eta hortako batzan Gris, eta ikustenean pilo bat guztako jadelako. Bai, izango zan VHS-ean eukiko zeulako grabauta. Bai, Kiskidan amouan. Ez, baina neukala DVD hortan, zaten dutzut. Bueno, bai. Da igual, alde horretik Gris. Asko gustatzen jatela gaur egun bai, pelikula hori. Zuk Olivia? Bueno, nik uste, hau izango zala bai. Olivia izango zala, nitzenian gaztia eta gero erritzoia zarrauan aizenian. Guruzu Olivia inguruko datu interesgarri bat? Zein? Eurovisionen egon zala?
Igual banekixen hori. Bueno, gero beste pelikula eta aukeratu dutena da Matilda, ze Ingles Party nik uste egin pilo bat, eta nik uste dut mundu zuei jartzen eskola. Ingles Party? Ingles partikularria. Ingles eta Party, igreakin. Ingles Party. Ingles Party, zela zen hori. Partianko. Magic English. Magic English. Telefonotik diarekin zen. Bai. Jolas bateuen. Bai, izan telefonoet, baina hitzez nuen tipo ligatzeko. Hori da. Bai. Nik imagina ditut, honek, Ingles Party bat diken, ez dakit jan errekanduan daun parke hortan, eta danak, English Party. Bueno, Matilda aukeratu eta... Baina, Matilda aukeratu izan basau, ni hor oso zure gaur, oso zure alde ongo nintzen. Egitea da espaldi ez dutela ikusi Matilda, baina ez eskapar de Matilda zeukan punto batzu pixkate biurgarrixak eta estantet trauma. Baina Matildan atzian dauen idazlia dalako Roald Dahl, Roald Dahlek idatzi den baina lehen aipatu dute La maldición de las brujas, baina umindako historiak, baina oso gogorrak, Matilda da beste bat, Charlie eta Chocolate Fabrika da beste bat. Ez que itxa hori aukeratu nahi bai, Esela da, pequeño erraldo txiki handia edo da beste bat bai, Steven Spielbergekin ebela horren inguruko beste pelikula bat, erraldoi baten inguruan. Ni nintzen oso fan bere idazbiara. Roald Dahlena. Roald Dahl irako. Eta zan oso iluna, eta oso... Bueno, jarraitu, Matilda. Bueno, Matilda, baina nola goiazen denbora espizkatola, ja komentako etxe pelikula nahi duten kometa gero seria, eta jazta. Ez que honek ino txartu zen gero, bi eta bat, honek iru, eta, bueno, agarratu. Barkatu duzu, ez dela berbetan 50 minutu baino gehiago. Bai, komentoko zuen pelikulia komentaikeko, fan algara ja etxera. Lehen, aztu ez, otena komentau nahi txan, zanate, bukararako lagabiot, ikastolatik jungilean ikustera pelikula nobedadezera, eta gerora ikusinan ere DVD horretan, beste 1200 marraldiz, eta da, Pista bat emon, mega pista bat emon. Agertzen da aktore bat, egon sana bebai esreken. Eddie Murphy? Superdetektibe en Hollywood? Antonio Banderas. El gato con botes. Spy Kids. Baina hori zera sorpresia. Esan duzu Spy Kids sortzi aldiz? Ez dut esan Spy Kids lehen? Bai. Bueno, banik aukeratu eta Spy Kids. Ze momentu, a ver, se gertatzen da Spike Kids. Diela, gurasuak. Eta pentsate jendiak zure pronuzinioak inguen Spike Lee daukala buruan da. Inzala, Spike Kids bat, eta gero indi beste lau. Ja, ez dutela ikusi, bueno, batier izan 3D, nuztot. Eta hori behiku txaukat, baina, bueno. Lehenengua da honena. Gurasuak Antonio Banderas haitxa, Amasa... Carla Gugino. Zela da? Gugino. Carla Gugino. Bai, hori da. Eta gero, bere bizeme alabak, bueno, gurasoak di espiak, umiak ez dakixe gurasoak espiak diela, desagertu txendie, orduan. Umiak ez dakixe gurasoak espiak diela, baina eskaketan xaue gabero amari kontatzeko, zela bi espia enamoratzen dian alkarrekin. Dala euren historixean. Bueno, da superfuturista, bai da futurista, superguai dago. Da plastilina ezin jako mundu bat, Osa, benetan, ez que... Ez da zuela gatzen kontatzen sinopsisa, bez? Venga. Bueno, total. Ez que ez dakize konta bian eban, ja mozten destazu. Pelikuliak ordu terdidakola eta ordu eta beratzen minutu sobran dauzela, segurot. Ez. Dio gurasoak espiak, eta repente umiak bihurtzen di espia, bai, euren gurasoan bila joateko, eta nundare, umiak ikusten daben telebista programa baten aurkezliak sekuestrauta. Eta, bueno, dago superguai, se montatzen diolako submarino baten, eta repente itxen da hamburguesa palomitak segitxuan. Dia gauza oso futuristak, gaur egun ez da iguala en esto, baina momentu horretan, bai. Hola da. Jo, min pentsau guraso digortzo bezala. Ez da kitzura zerrein da, Spy Kids. Ume basaenian eta... Dago oso guai. Eta hain umia da, ja, 10 urte bueltan zabitzen nian, eta zoiru minakin gurosunean mundudan ezautu eta ikusi dain, oso ondo dauze da. Ume batzuk, ezuk esan bezala, bere guraso desagertu jendia, gaiztuak hartzen dian etxian, zezer baiten bila da bitz. Hori da. Eurak badauke gainera hori dana, barnerauta, ze ama kontau dutza, ze 3.000 gauza, eta orduan ezin bidauei, ikezi bidau espiak izeten, hor badau bulina bezartzen da, ze seme txikixai bulina por bat egiten dutze, dana kontatzen da, eta, bueno, a ber, 53 urteko pertsona baten dako, Ez. Munduko pelikuleko guan garrixena da? Ez.
Ez. Guk ekarri unako biagia? Bai. Nere ustez ez. Baina nere ustez ez dozu ekarri pelikula kumiendako dienak, bez? Ze Indiana Jones hori ez da umiendako pelikula. Guk ez du esan umiendako pelikulak ekarri biargituenik. Esan du gure haurtzarua eta gaztarua markau dituzten pelikulak. Bale, bueno, nik ekarret Espaikitz, eta berda. Eta ulergarri da. Ulergarria da, eta nik ulertu dut, bergaran... Ez. De repente, me interesa de Calcuta da, hemen pacificadoriana, osea... Eta ez da hori, komentau dut lagunekin, eta nire inguruko generazioako jendeakin, hau da, zuekin ez, beste batzukin. Bai, Pascal Orduan komentau da. Goguarukin nerdixen hau da. Eta jendeak esan da, hostia, Espaikitz, egitxe da, nire junitzen zinera ikustera, eta jendeako paizizan pelikula bat, markoa. Pelikula lagertzen dien muñekoak eta hola ordarenak, hola... Los dedos edo... Bestiak, agertzen dinak horrek zuzendari xan semiak pintau zitsuan. Osa, berak izan marrazkizak eta hortek atara zeben personaje. Zuzendari xadala, ez da esati, baina Robert Rodríguez. Zuzendari horrek, aurretik, eta gerora, injau, pelikula violento, osa, bortitzak, karga sexual tremendo batekin, oso gore, oso hori dana, eta gero ikindu Espaikitz. Bueno, hori da, sin más. Ontsen behitxu, bi aktore horrek izen ziela, zela ditzen dionek. Daryl Sabara dago eskonduta. Eta, itxoin, Alexa Vega. Alexa Penavega. Alexa Penavega, momentu honetan. Vale. Ontsen podcast bat daukabe bai. Eskondu eta abisen aldatu belako. Itxen daben pelikulanak die domingulak horrega. Bonetan, jarri beharrian Indiana Jones edo zela esan bestia. Zela? Ez hori jarri bitue. Zuri ez hori jarri behar. Hori da bilezaten. Dominguletan agerketan dala. Dominguletan agertzen dala ontsen, pertsona bat dagona, estatu batetoko herri txiki baten, eta agertzen da enpresari xo bat, eta derrepente galduta herri horretan, eta maiten binditzen dira, eta holako pelikulak itzen da ontsen. Normalmente neskia izaten da, normalmente neskia da enpresaixo arrakastatxua doiana bere jadio terrira. Ez gizona. Bueno, hori ez un Home Alabama, Bueno, eta Jalmartzeko pelikula danak. Eta beste un mutikua, zeinekin da bilontxe bertan, zeinekin dago eskonduta? Meghan Trainor. Bata bez. No, trouble, ez la. Mostu bian beste datu da. Eta ontxe komenta biot serie bat. Serie bat ez, bi serie. Kaupa. Bixen artian ez da behiten Dragoi Bolako kapitulo erdi. Segaitxik, neukan serie asko, segure epokako ezien fizika o kimika, El Internado, Los Serrano, Médico de Familia ikustenan, Hospital Central ikustenan, Akinek en Viva. Periodistas. Horredanak. Zela de bestia, Hugo Silva agertzen ziena. Pepa y Los Hombres de Paco. Los Hombres de Paco. Bueno, seri xorredanak, baina karriot beste bat, segu juten jenko ereko baten etxera ikustera. 7 vidas. 7 vidas me gustatzen. Anatomía de Grey. A ver, la cosa sucede. Baina pistan batemon. Vale, egon zan serie bat Mexikon eta ez dat Argentinan. Rebelde Way. Y soy rebelde. Hori da Rebelde. Hombre. Todos tenemos un pasado. Rebelde eta Rebelde Way. Bixak, ninitzen maz de Rebelde, ziela mexikanoa 2008an estrena eusala, eta beste 2008an. Baina, jute ginen 2002koa ikustera ze, epoka horretan Rebelde Way zeuan en el top, eta ordan ez bazinean ikusten, bazinean una pringada. Ordan, jute ginen ikustera, baina ni barrutik ikustera Rebelde mexikanoa. Rebelde Way zan mexikanoa? Ez, Rebelde Way da argentinua eta Rebelde zan mexikanoa. Da Way de guay. W-A-Y. Vale, ni gusten zela Way de, oye, Way, eta horretan topa, Rebelde Way zango mexikanoa. Bai, oixe. Ez. Eta Argentina de Rebelde boludo. Eta gero zein honekin zeben, Los Serrano moduan... Los Serrano moduan aterezela gero Santa Justa Clan. Bai, a toda mecha. Ba honekin zen iguala, Argentinan R-Way taldia atera zeben, eta ontsu... RBD, Way? R-Way da, eta Mexikoa da RBD. Vale. Oin buelta audia. RBD, buelta. Osa, laurek urtian, ize bala gira bat Mexikotik eta bala, eta darela danak bastante pasauta, eta batzuk ja ez da parte hartu. Eta ontsen R-Way egon die Madrilen edo, oindala gutxi. Garai hartako erropak jantzila. Eta gainera ja daukela dade bat bebai, osa, dade bat, ja... Esan biharra dago, zein da, Anaida, Mexikoko Mia Sana, dagoela eskonduta Michael Bubelekin edo, bai. Baina ez da Mexikokoa ez, R-Wekoa. Ez ko izan bezun zen. R-Wekoa. Michael Bublé emazte Argentinea. Bada, bai. Jendiak ez daki, baina, urrengo podcasta prestatzeko beti komeixetan biltenga. Zein da gaixa, zein izan gaixa, zergatik egin, zergatik ezein. Eta nire karritut hemen, baso batian dakat,
hiru aktore oso famoso, gizozko hiru aktore oso, eta bestian emakumezko beste hiru. Bakotxak izen bat hartu biako dau, eta urrengo podcastian honein lan on eta txarrenak. Geixo markadotzuenak edo bat edakizeatik komentauko ditugu. Ez da nimio gontxen zentzu dien. Sekretua da, eta nik mesedez, eskatuko notzueke baki trampango zuela, ez komentatzea dako. Trampako giendu. Trampak zuek itxen dozu, Osa, nik txominekin ez dute zebe komentatzen. Bueno, bai, ez que bai ikitz. Vale. Baina, ordanik hartzen dut. Hartu eta gorde poltsikuan. Baina, bi aktorien bakoitzan pelikula bat atxar, eta ez dian honen atxar. Bai, zunetako garrantzitsuk izan dianak. Baina, igual ez ditxugu ezagutzen. Bai. Vale. Bai. Baina berriz dut komentako Titanic. Bai. Ez naz fanola, ez. Vale. A ver, hau zaurpegi jartzen da. Bueno, pasa barutza hartu bat, dia oso zaunak, oso. Eta dan ondi hortetzen bajat, oso ondi hortengoa. Ala, guztar jartu. Vale, eta oin bigestea. Claro, gauzia da. Gauzia zu badakitzula. Ja, bueno, minizke, hau ezin hauen bestela beste modu bat dianen. Bueno, bai, jazta. Bai, encantau. Ez que, ez dakit, ondurte gatzu, bai. Ez que, dau bat, pentsatela, izango zara, bai. A ber, etxoin, oin izango zut, ondurte gatzu nez, igual ez. Ai, igual bai. Baina ez dut uste. Ezin nuen berba, Ezin nuen berba, mesedez. Ez que nik... Ekareko jugu ona, eta da, bi pertsona horrein bi pelikula. Vale, bai. Agertu dienak, ez? Bai. Vale. Bai, eta markaudotzunak biadanagatik, berdin jat. Bueno, hau dana urrenguan. Eta nire izango da... Azkenenguan. Udako porren horretik, bueno, udano porren horretik. Bai. Udano porren horretik lelena, edo azkena, zeia gero, bueltauko ga urrian edo iraian edo bateak inoiz. Eta komentoko ditugu dan guraso dibortze boi eskat ikusi ditugun pelikula danak. Ez guraso dibortze boi gaitxik. Bueno, baina igual udati bueltan bebauko komentatzea igual lortu dozuela guraso batzu dibortzeatzea zuen gatik. Abeitu. Txomin? Ez da nire bizitzako objektiboa, nire bizitzako abez. Gaur egun nontxe bertan da urrengo saio aurrera ateratzea. Ale, aur. Benetan, hori da potolo de txujatelako. Ez aizatzu baskulia burketan dagoela. Eta ditzen duzta que tengo las estas caídas. Es que es de normala. Tot hori esan. Bai, es que ni pesaten. Bai, zengo da pupat alzatzia. Aquí el baile de San Vito. Venga, egin supermeneua. Zer etxen dazu? Gordin supermeneua egin. Ez. Bukatu da ya. Zein da gordin supermeneua? Chocolate. Eso ideas lor es Ay, Gordon izan besti. A ver, Gordon y cuadrillan. Inberriz. Hori promo esartzen da. Hombre. Gaur chocolate. Izartzen biozu.